Arratsaldeon Euskal Herriari. Gaur Euskal Herrian aro bati amaiera ematen zaio. Herri eta herritar gisara sasoi gogorra izan da. Euskal Herriak gatazka politiko eta armatua bere gordinean bizi izan du. Horrek mota guztietako sufrimendua sortarazi du. Alde guztietan. Alde guztietan. Hemendik, sufritu duten eta sufritzen ari diren pertsona guztiak gogoan hartu nahi ditut. Inork bazterrean utzi gabe. Inor bazterrean utzi gabe. Mezu honen bidez, eskerrak eman nahi dizkiet, urte luzetan egun hau heldu zedin lanean aretu diren pertsona eta erakunde guztiei. Askotan ez da posible izan. Oztopo asko izan ditugu. Batzutan ez dugu asmatu. Baina borondatea bazegoen eta azkenean egin dugu. Gaurtik aurrera beste aro bat irekitzen da Euskal Herrian. Definitiboki. Esperientzia ezberdinetatik ikasi behar dugu. 97koa, 98koa, 77koa. Ikasi eta beste behin ere, herri gisara urratsak emateko abagunea ireki dela uste dut, sinisten dut. Baliatu dezagun aukera hau, denbora galdu gabe. Amaitu aurretik, nire ongietorria emanei diot, Euskadi eta askatasunak ardura historikoz hartu duen erabaki honi. Erantzunkizun osoz, amaiera ordenatu bat gauzatu du, bere ibilbideari amaiera emanez. Bakerik eta askatasunik gabeko herria gara, oraindik, baina hori eraldatzeko, bidean jarraituko dugu etenik gabe eta lortu arte.